Arratsalde hon eta ongi etorriak gaurko solasaldi honetara. Emakume sorkuntza ekosistemaren kartografia berriak izango ditugu ardatz. Eta, ara euskaraz badakizue, aresketa ikastolak antolatuko duela aurten, Amurrion, eta hori dela eta, eneko azaldu bezala, aiaraldera hurbildu zaizkigu, Usue Alberdi Estibaritz, Birkite Alonso eta Aizea Barzenilla. Baina, guk baino beto bakoitzak bere burua ezagutzen du. Eta orduan, lehenik eta behin, galdetuko dizuegu abia puntu bezala, ea noiz nolatan erabaki zenuten sortzaile izatea. Kaixo, eskerrik asko, edanoi, etortzeagatik. Neu sortzaile hori ondala 20 urte azaldu zen, musika egiten hasi nintzenean, eta idazten, poemak eta letrak. Eta hori, azken 2001-etik edo nabil musika taldeetan jotzen, da bakarlari moduen orain. Eta bestetik orain sortatu zait bizitzan idazteko eta irratian ibiltzeko aukera. Sortzaile modun berrian kolaboratzailean dute hilean behin, artikulu edo iritzi kultura gehigarrian iritzi artikuloa idatziz, eta naiz irratian hasi naiz emakume musikarien inguruan saio bat egiten da musikariak azaltzen aurkezten ditut, bertan emakumeak. Eta hoixe, eta musika egiten jarraitzen dut, eta sormenean murgilduta, otako nire burua adierazteko eta zoriontsu izateko. Zupak asu. Bai. Nik egia esan ez nuen inoiz erabaki sortzaile izatea, ze sortzaile hitzarekin naiz asko identifikatzen, berez nire naiz artista, ni ikerlaria naiz. Egia da, gero, pentsatzen hasitan noizbait lagunekin hitz egiten eta beti nik esaten nire naiz idazlea eta esateate idazten zaude egun guztia, eta egia da, azkenean ze berrian idazten dut, orain dela ja urte asko, arte kritikan ibili naiz, komisariotzan, katalogoetan, eta irakasle moduan ez dakizut zenbat idazten den proiektuak, klaseak, eta bar. Baina sortzaile hitza berez ez dut inoiz nire burua definitzeko erabili. Ez dakit oso ondo zein izango litzateken, ikerlaria naiz, hori bai, irakaslea naiz ere bai. Idazten dut, ez nuke esango idazlea naizela, baina bai egia dela, niri artea asko gustatu zait txikitatik, guraso nahiko artezaleak ditut, Liza Romanikoa gustatzen zitzaizkien batez ere, eta horietako asko bisitatu ditut txikitan, eta ez dakit, zaletasuna izan dut aspaldi artearekiko, artearen historia ikasi nuen, eta gero artistaekin lanean hasi nintzen erakusketak antolatzen, kritika idazten, orduan, ezagit ez da, etzen erabaki konstiente bat izan hau izango naiz, baizik eta momentuan, pausoak horrela joan ziren, eta azkenean, gaur irakaslea naiz, kritikaria eta barrez, baina etzan izan alako erabaki zehatz bat. Nik idazten dakidanetik idazten dut, eta idazten dakidanetik gogoratzen dut kontatzen ditu dela istorioak. Fikziozko istorioak sortzen gogoratzen dut nire burua oso txikitatik, eta bertso paperen bitartez adierazten nire iritziak, nire emozioak, 8-9 urte neuzkanetik. Eta konturatzen naiz eta ez den izan erabaki kontziente bat umetakoa, nire bizitzan hartu ditudan erabaki guztiak hartu ditudala beti idazketa eta pixka bat beranduago bertsogintza zentroan jarrita. 22 urte dauzkadanetik bizi naiz bertxotan egitetik eta idaztetik, gutxi gora bera erdi eta erdi, nire diru sarrerak. Eta horrek esan nahi du, hainbat gauza diferente egitetik, ez? Idaztetik ez bakarrik ipuiak edo novelak edo saiakerak edo baita ere gidoiak edo irakurle taldeak gidatzetik, literatur munduari lotutako hainbat gintzatatik, eta ez dut sekula beste zer egiterik pentsatu, egia esan. Bakoitzaren ibilbideak edo esparrua piktin bat ezagututa, jakin nahi genuke gaur ekosistemetaz arituko gara, baina nea generoak noraino edo zertan markatzen duen
sorkuntzaren mapa hori. Generoak zelako eragina du emakumeen sorkuntzan edo sorkuntzan orokorrean. Ze iritzi duzue? Nahi beste demora. Mendeak eman ditugu, eta hitz egiten jarri ardea, así que hartu. Así, hortik. Bueno, ez dakit. Orain dela urte bete liburu bat argitaratu genuen justu hori azaltzen duena, ez gutxi gora bera, edo kontrako eztarritik liburuan saiatu nintzen 15 emakumezko bertsolariren testigantzetan oinarrituta detektatzen emakume sortzaileen mintzo publikoa murriztu edo zapaldu zezaketen mekanismoak, gaur egun martxan daudenak. Eta, nik 22 izendatu, azaldu eta ejemplifikatu nituen, eta iruditzen zait emakume bertsolarientzat balio dezaketela, berdin zait irakasleentzat, akademikoentzat, musikarientzat, suhiltzaileentzat, txirrindularientzat. Azken batean badelako ez, eta pixka bat esateko zer diren paper horiek dantzan direnak. Iruditzen zait 22 mekanismoiek izan daitezkela modu bat azaltzeko nola lortzen den gizaki libre bat emakume bihurtzea. Eta hor dator azalpena. Eskuetan daukazuen hori elkarrezketa bat da, datorren astean nik Irene Arraratxi egin behar diodana, zeinak itzuli duen Simone de Beauvoirren bigarren sexua euskarara. Eta iruditzen zitzaidan horko hainbat ideia baliagarriak izan zitezkela. Baina labur erantzute alderate, igual, esperientzia propiora etorrita eta ez hainbeste teoriara. Behin, egin genuen UEUren baitan egiletza eta generoari buruzko ikastaro bat, egiletza autoria bezala hartuta ez, eta bertan galdetzen ziguten mahainguru bat zen eta 4 idazle geunden bertan, eta galdetu ziguten ea generodun idazle modura plazaratu ginen. Eta zertan nabaritzen genuen hori, ez? Eta, kuriosoa izan zen, gizonek ez zutela pentsatu generodun idazle bezala plazaratu zirenik. Eta nik aldiz nire haragitan oso garbi bizi izan nuen, ni 22 urterekin plazaratu nintzen urte berean bertsolari modura eta idazle modura, eta oso garbi sentitzen nuen ni neska gazte bat nintzela. Zertan sentitzen nuen? Badibidez, editorekiko harremanean. Garai hartan Euskal Herriko literatur editore guztiak gizonak ziren. Orduan, nire testu guztiak pasa behar ziren naita ez gizonezkoen galbaetik, bilerak egiten dituen beraiekin, eta beraiekin nengoenean nik garbi sentitzen nuen baginela editore bat eta idazle gai bat, baina baginela neska gazte bat izan zitekena politzat irakurria eta gizon heldu bat, eta hor mugitzen zirela hainbat gauza eta martxan jartzen zirela hainbat mekanismo. Nere lehenengo bertsolari txapelketan berrian atera zen lehenengo titularra, gaur egun etzateken pasako, baina garai hartan oraindik ez zegoen halako genero begiradarik eta begirada feministarik berrian ere, eta zen lehenengo plano bat horrela nere begiena, eta titularra zen begien itsasoan igeri. Ez? Txapelketako uste finala orden bat edo irabazi ostean edo. Elkarrezketa guztietan eskatzen zidaten irriparre egiteko. Galdetzen zidaten ea nire pertsonaiak zergatik ziren emakumezkoak. Ea gizonak diskriminatzen ari oten nintzen. Plazan bertxotan ari nintzenean ia beti gizonen artean, ia beti bihurtzen zen gai edo ni neskagazte moduan, edo nire itxura, umorea egiten zen, joku erotiko bat zegoen beti leku berberera eramaten ninduena, hor historia oso bat, eta aipatuko nuke hori fase bakoitzean, haurdunaldiarekin aipatuko nituzke beste hainbeste, pentsamentua plazaratu ostean jasotako erreakzioetan ere igertzen duzu emakume modura irakurria zarela eta ez pentsalari modura, eta orduan zuk idatzitakoak edo pentsatutakoak askotan jotzen dira inpresiotzat eta ez teoriatzat, eta hainbat eta hainbat, ez orduan esango nuke guztiz zeharkatzen gaituela generoak, eta gainera bertsolari edo musikari modura, eta ikerlari bezala eta irakasle bezala ere gure gorputzarekin lan egiten dugu, eta jendeak gugandik zuek gaur ere gure ahotsa baino lehen gure gorputzak irakurri dituzue. Eta gure gorputzak irakurri dituzue aldameneko gorputzekiko elkarrizketa batean, signifikanteak dira.
Gaur irakurtzen gaituzu hemen 4 gorputz eta espero dituzue gai batzuk, tonu batzuk, eta bar. Gorputz berbera ikusiko bazenute gizonezko heldu baten aldamenean beste kontestu batean, adibidez azkarateko borda batean, bertso afaritan 55 urteko gizon bat eta 22 urteko emakumezko bat, beste gauza batzuk esperoko lirateke, baimentzen zaizkigu gauza batzuk, beste batzuk ezain beste, ez dira berdin irakurtzen zorroztasuna, exigentzia, haserrea, desioa, azkartasuna, arrokeria emakume gorputz batean edo gizon gorputz batean, eta horrek danak esango nuke erabat eragiten digula. Bertsolari bezalari naiz igual publikoki, baina gauza berberak eragiten duela idazterako orduan ere, eta hor dago adibidez Eider Rodriguezek atera zuen, Lisipe Bilduban atera zuen liburua, idazleen gorputzak izenekoa, eta hor ikertzen du nola eragiten dion genero sistema honek testuari berari, azkenean, ez? Ea libre garen nahi dugun hortaz idazteko. Ea nola mugatzen zaigun imaginazioa, nola mugatzen zaizkigun ambizioak, nola mugatzen zaizkigun jende aurrera ateratzeko jarrerak, nola eseritzen, nola apaintzen, nola erantzuten dugun, ez dugulako modu jakin batera irakurriak izan nahi, ez? Autoritateak enduko digun modu jakin batera. Eta orduan ikusten dut beti gabiltzala hor, ez? Emakume modura irakurriak izateari iesi, eta aldi berean emakume kategoria politiko hori borrokatuz eta defendatuz, eta beti gatazka horretan, ez? Eta gizonezko sortzaileek bitartean egiten dute sortu. Bueno, nik igual bi ikuspegi desberdinetatik komentatuko dut zerbait gehitzearren, erabat ados. Ez, baina esan, bueno, nik uste ideia nagusiak hor daudela, ez? Baina igual esperientzia propiotik aritzeko ere, alde batetik esperientzia propiotik eta bestetik ikerketatik emakume artistei nola eragiten dien emakumeak izatea, ez? Hor, nik esperientziaz daukat zuzenean, baina bada asko ikertu den gai, eta ez nik bakarrik, baizik eta artean historia feministan asko ikertu dena 70. Hamarkadaren hasieratik, eta ikusia zen modutan eragiten duen horrek, ez? Badago joera pixka simplista nik uste gaur egun pasa dena, baina oraindik hor dagoena batzuetan dela, pentsatu urte askotan eta mende askotan pentsatu izan da emakumeak biologikoki emakume izateagatik bere sorkuntzako ahalmen guztia ematen zuela umeak egitean. Orduan, umeak egite hutsa kentzen zuen kapazitatea besterako sorkuntza bat egiteko. Gizonezkoek ez zuten ekumerik, badakit hau esaten dudala hemen eta badirudiela izugarrizko barbaridadea, baina benetan esate dizuet oraindik 60. hamarkadako liburuetan irakurri daitezkela gauza hauek. Emakumearen sorkuntzaren ahalmena bere gorputzarena dela eta bere amatasunean erabili behar duela. Emakume batek umerik ez baldin badu ez du bere sorkuntza kapazitatea erabili, baina ezin du beste zer izan. Gizonak aldiz ez daukanez gorputzean kapazitate biologiko hori, badauka genioaren gaitasuna. Orduan, artean emakumeari genioaren gaitasuna ezeztatu zaio, beti pentsatu izan da emakumeek naturaz jaiotzez ez dutela kapazitaterik genialtasunerako. Eta horrekin egin dena arte sisteman azkenean izan da genialtasun horren bitartez esan, zuk horrekin jaiotzen zara edo zara jaiotzen, eta ez baldin bazara horrekin jaiotzen ez dago inolako modurik horretara iritsiko zarenik. Hezkuntza alde batera uzten zan, bazirudien artista izatera iristen ziren guztiek, zeukatela inolako baldintzapen sozialik lagundu ziena edo arazoa jarri zizkiena, ez? Eta artean historia feminista izan egiten lehenengo pausua mantzuena izan zen, esatea, ez, baina artea sistema bada. Sistema bada, non legitimazio badagoen modu bat artista izatera heltzeko, badago hezkuntza bat, badaude bide batzuk, eta bide horiek gizonek irekiak izan dituzte beti eta emakumeek aldiz itxita. Eta horiek begiratzen ez baldin badiegu, denbora asko pasaka dugu pentsatzen genialtasunari buruz, baina ez dugu benetako irakurketa bat egingo, ez? Orduan, hor hausnarketa oso handia egin izan da, hortikan aurrera, eta oraindikan gabiltza ikusten testu inguru bakoitzean zeintzuk diren genialtasunen ideia horiek zehaztu dituzten ezaugarriak normalean maskulinitatearekin lotuak izan direnak, ez? Eta jarriko dizuet guretzako ezaguna den kasu bat dela euskal artearena.
Euskal artea eskulturarekin lotzen da, ziurrenik Txillida eta Oteiza dira Basterretxea gehien ezagutzen dituzuen izenak, denok ezagunak dauzkagu, oso publikoak dira. Eta nolabait Euskal izaeran eragin handia izan dute, forma bat emanez gure Euskal arimari, ez? Horrela modu poetiko idealista batean jarrita, ulertzen dute zertazen izen. Bueno, horra adibidez, materialen hautaketa, harria, egurra eta metala, dira material gogorrak, gizontasunarekin lotzen direnak, gizonak menperatu behar dituenak. Eta aldiz, emakume askok erabiltzen zituzten materialak, hasita pinturatik ere, baina batez ere, zeramika, oiala, kontsideratzen ziren material bigunak, biguntasuna feminitatearekin lotzen zen, eta kontsideratzen zen, ez zirela unibertsalak, ez ziotela euskal arimari hitz egiten, dekoratiboak zirela, eta bigarren mailako lanak kontsideratzen ziren berezia erabiltzen zuten materialaren gatik, ez? Eta pentsatzen baldin badezute, lehen mailako artelan hoietan ezagutzen ditugunak, denak dira arrizkoak, metalezkoak edo egurrezkoak, badaude beste arrazoi batzuk material horiek hautatzeko, baina kritika irakurtzen badezute ikusiko zute gizontasunarekin oso lotuak daudela. Horrek zer esan nahi du? Emakumeak lantzen zituztenak, adibidez marrazkia, barrexara bakiten duz, hau impresio bada ez, baina edo lantzen zituztenak beste material batzuk femeninotzat irakurriak izaten zirela automatikoki eta kontsideratzen zirela artearen beko maila bat, ez? Eta alde batera uzten zirela, kontsideratzen zela gizarte osoari ezin ziotela hitz egin. Eta gero, emakumea, zuek ekarri duen testuak esango duen bezala, Simone de Beauvoirrek esaten duen bezala, emakumea egiten da, emakumea ez da jaiotzen baizik eta egiten da. Jasotzen dugun, nik uste tortaz hitz egingo dugula gero, ze galdera batzuetan hor dabilez, jasotzen dugun hezkuntzak egiten gaitu, eta horrek ere bai artean eragiten du. Honekin esan nahi dudana da, emakumeek ez dute arte zehatz bat egiten biologikoki emakume jaio direlako, baina bai egia dela jasan dituzten violentziak edo bizi dituzten esperientziak edo beraien hezkuntza motak bai bideratzen dituela askotan gauza mota batzuk egitera, eta hortikan ere bai sortzen direla klasifikazio batzuk, femeninoa, maskulinoa, gero bai eragiten dutela pila bat beraien artea irakurtzeko moduan. Eta naiz eta printzipioz artelan bat ikusi eta pentsatu beharrez genuen arren emakumezkoa eta gizonezkoa den, normalean beti dago irakurketa hori, eta izena emakumezkoena dela ikusten dugunean, ja aurre ikusten ditugu, aurre suposatzen ditugu bertan ikusi beharko genituzkeen gauza asko, ez? Igual esategu, ze bortitza den emakume baten lana izateko. Holako esaldiak nik uste ziurrenik oso ezagunak egingo zaizkizuela. Orduan, gehiegi ez luzatzearren, irakasle bezala adibidez, nik bai anekdota kontatukoet, gazte hasi nintzen irakasle eta gainera gazte itxura izan dut beti, orduan, baneukan garai batean klase bat, 80 lagun ingurukoa, gehienak historiako ikasleak ziren eta gehienak gizonezkoak. Mutilak, 18 urtekoak, Baina, iristen nintzen klasera, bi talde zeuden, nik bat ematen nuen, eta nire lankide batek beste bat, nire lankidea zen gizonezko bat, 60 urtekoa, 55 urtekoa, bibote duna, hola, hotz potolo bat zeukana, lehenengo eguna, klasekoa, erabat desberdina zen esperientzia bihontzako. Niri iristen nintzen, eta egin behar nuen lehenengo gauza izaten zen borde izatea. Ze lehenengo egunean bordez baldin ba nintzen, nire hotxarekin eta nire itxurarekin, urrengo egunean, egun horretan bertan, algaraz egongo ziren, parreska, niri ironiaz begiratzen, eta sartu behar nintzen, da izan behar nintzen izugarrizko bordea. Gero, urrengo egunetan, juten nintzen bordekeri maila hori jaisten, normaltasun batera iritsi arte, handik 3 edo 4 astera. Baina lehenengo bi klaseetan nintzen rotermeia errutxa. Urte batean ez nuen egin, esan nuen ez dut nahi, ez dut egin nahiko, eta izan zen infernu bat. Lehenengo 4 asteak edo 5 asteak benetako infernua izan ziren. Aldiz nire lankidea zijoan, sartzen zen, esaten zuen, klasearekin hasiko gara, eta isiltasuna egiten zen. Orduan, bai, gu irakurria gara emakume gisa, gure ahotsa irakurria da emakume gisa, gure gorputza emakumearena da, eta horrela irakurria da, esanet, beraientzako hala da, orduan, ezin dugu hori ies egin. Nik hori ere nahiko argi daukat ez dela ebitatu dezakegun zerbait, eta erabat eragiten duena gure eguneroko bizitzan. Nik esan behar dizut, 18koekin gertatu zitzaizula eta 14 urtekoekin ere gertatzen dela. Borde izan behar duzu hasieratik, eta gero borde maila hori jeitsi ezagutzen zaituzten arte, edo behintzat
ez dakit, errespetu edo, bueno, errespetu, ezagutu, bai? Eta ulertzen dutenean naizu, emakumea naiz, baino ez da ezberdintasunik, honetan. Bueno, musika munduan, nik uste dut genero kontzientzia hori sortu berri dela. Zergaitik, musika munduan ez da apenas, ez da egon emakumerik Euskal Herrian. Egon diranak, aitzindariak dira, eta 20 edo 25 urte dara matzate hor, baino zean 5 edo 6 edo 7, bai? Eta orain jakin berri dugunez gara 100 baino gehiago. Eta nik pentsatzen dute emakumeok ez dugula orain bueno, ez dakit, ezin dut zitzein 5 edo 6 edo 7 hoiengatik ezin dut hitzein, baino ni hasi nintzenetik, nik enuen kontzientzia argi bat, genero kontzientzia argi bat, oso lanpetutan nengoelako mutilak bezalakoa izaten saiatzen. Nire inguruan, mutilekin ikasi nuen, gitarra elektrikoa jotzen, konboak egiten, dabar, mutilekin jotzen nuen, taldeetan, 10 urtez jo nuen 2 taldeetan, entzulegoa maskulinoa zen, gehien bat, oso emakume gutxi etortzen ziren ikustera, eta orduan nire erronka zen, beraiek bezalakoa izatea, beraiek bezain ona izatea, nire iritzian, beraiek bezain beste mutil bat izatea, taldean, hori izan, nire erronka. Eta horrela eman nituen 10 urte, edo, jotzen. Gero pausa bat egin nuen, amatasun pausa bat, 5 urteko amatasun pausa, eta itzuli naizenean, bakarlari modun, bapatean, eta ez dakit zerikusia izango duen, igual batzuentzat izango du beste batzuentzat, ama izateak ere, ematen dizu, ez dakit, kontzientzia feminista berri bat, niri eman dit. Orduan konturatu nintzen, emakume bezala sortu nahi nuela, eta neure musika, ez dizuet esango emakumeak ezberdin sortzen dugunik, edo musika ezberdina egiten dugunik, edo, baina behintzat genero kontzientzia bat egon behar duela horrez, eta batean utzi nion, haiek bezala izatean nahi izateari, izatean nahi izateari. Eta neure bidea egiteari, eta hortxe gabiltza. Eta nik pentsatzen dute nire inguruko emakumeak, musikariak berdin ari direla, batzuk konturatu direla, bueno, gauza bera, ez? Haietako bat izan nahi nuen, da batean genero kontzientzia bat sortu da. Musika eszena maskulinoa da, beti izan da. Bertsolaritza bezala eta artea bezala. Musika eszena beti izan da maskulinoa. Orduan, hor daukagun erronka emakume bezala alde batetik kupoarena da. Oraintxe bertan oso erronka gogorra dago hor kupoa bete, ez? Eta kupoa bete nola? Emakume bezala edo sortzaile bezala? Deitzen dutenean, ze deitzen dute emakumea naizelako, edo gustoko dutelako sortzen dudana, ez? Hor dago erronka bat, ez? Eta bertan, nik pentsatut, erabaki dut, pentsatzea, bueno, deitu dute, listo, erabili. Ez dut pentsatu nahi emakume naizelako deitzen dutela kupo bat edo kartel bat betetzeko, ez? Pentsatu nahi dut, printzipioz emakumeak sartu nahi dituztela hor, kupo bat bete behar dutela, eta beharrezkoa dugula denok, emakumeok, sortzaileok eta gizarteak, eta bestetik ezkarela horretaz kexatu behar, ez? Genero ezberdintasun hori edo gure emakume genero hori markatu behar dugula karteletan, markatu behar dugu estenan, eta utzi behar diogula pentsatzeari emakume naizelako deitu dutela. Ez dakite desbidatu naizen gaiatik, baina niretzat hori da, genero ezberdintasun bat ez dago berez sortzeakoan. Bueno, bai pentsatu, nik emakume asko entzuten ditut. Izan ere, azken 5 urteetan, 80% emakume musikariak entzuten ditut, eta bai topatu dudala hor, bide berri bat aurretik ezagutzen ez nuena. Rocka eta pop eta gizonezkoen musika entzun izan dute 15 urtez, ereduak maskulinoak ziren nireak, danak, PJ Harvey kenduta eta Anari, eta beste gutxi batzuk, beti nire ereduak maskulinoak izan dira beti, ez naiz, inoiz fijatu munduan, aurrean nituen emakumeengan.
Eta, zinbargo, orain, azken 5 urteetan ez dut emakumea besterik ez dut entzuten. Osea, kotxean, etxean, eta, bueno, talde maskulinoak edo gizonezko taldeak Euskal Herrian bereziki asko entzuten ditut, atera diranak oso interesgarriak egiten zaizkidako, baina batez be emakumeak. Eta hor, bai, nabaritu dudala, baina ez dina sartu esaten ezberdin sortzen dugunik. Baina bai, sortzen duguna, baduela esentzia bat, zerbait dakana, gizonezkoena ez dakana. Eta alrebez, gizonezkoek sortzen duten gauza batzuk, niretzat gizonezkoak dira. Ez dut esan nahi musika bortitza edo bai, gizonari ez lehitu zaizkion balore horiek edo ez. Osa, gizonek egiten dutenean zerbait neutroa, zoragarria, oso antzeko parezidua, bai, ezin dute ezberdintasunik egin, baina hala ere hor dago zerbait, eta ezin dute eskribatu, baina sartuko nintzateke esatera zerbaitetan bai ezberdintasun, osea, genero hori badagoela ezberdintasun bat horretan, da hori. Bueno, apitin bate ikusi dugu zelan generoak markatzen duen sorkuntza prozesua eta ulertzeko modua bera, azpimarratu da, ez? Zelan genero kontzientzia geroz eta edatuago dagoen, zentzu horretan, garaien arabera gauzak zorionez aldatzen dira, eta gaurko solasaldi honetara, hiru lagun gonbidatu ditugu, baina emakume asko ordezkatzen dituen ekosistema bat da sorkuntzarena. Horren adibide hainbat kolaboratzaile edo idazle, kazetarik ere bai hartuko dute parte mailinguru honetan. Horren horietako bat da Katiza Agirre, idazlea, hemen etortzeko asmoa zuen, baina azkenan ezin izan da azaldu eta modu batean audio bidez bada ere ondorengo galdera luzatu nahi izan dizue. Kaixo neskak, zer moduz, pena daukat horre ezin egoteagatik, baina hala ere galdera bat egin nahi dizuet bide honetatik. Jakin nahiko nuke zuek zeuen esperientziatik somatu ote duzuen gauzteko bera egin duten, edo ez, azken esan dezagun 10 urtetan, ez? Feminismoaren azken bolada honekin, ea gauzak hobetzen ari diren zeuen esperientziatik. Ea mezu optimista bat bidali dezakegun, edo ez. Horixe. Hortze Katiza Agirre idazlearen aletxoa, azkenengo hamarkadan edo feminismoak ere eragin duen eraldaketa horretan, ea baiko horre egoteko arrazoiak ditugun. Baietz esango nuke, ze bestela. Bertso munduan, adibidez, agoratzen ez, 2009an sortu gendun ez da kasualitatea izeneko bertso emanaldi feminista batzuk dira, musikatuak eta emakumezko bertsolariok bakarrik parte hartzen dugunok. Hau sortu zen, kasualitate batez, Ainhoa Agirresaldegiren eta Bion lagun bat berdintasun teknikari zegolako mutrikun, eta eskatu zigun harako emanaldi bat. Eta hala hasi ginen, eta nik uste batetik ez da kasualitatea bertso saioak. Bestetik, alduntze bertso eskola sortu izana, hau da, hilero elkartzen gera gaur egun 30 bat emakumezko, 24 emakumezko bertsolari eta 7 emakumezko gai jartzaile elkarrekin kantatzeko, pentsatzeko, gaietan arakatzeko eta elkar ezagutzeko balio izan digute bi gune eta une hoiek. Eta netzako izan da oso importantea, artikulazio politiko batera iritsi geralako, eta, ulertzera baita ere nola historikoki elkarren ordezkoak izan geran saiotan, oso gutxi beti ginen saioko neska, orduan sistematikoki kompetentzia baita ere eta ez ezagunak elkarrentzat, horrek ezigula bat ere laguntzen elkarrengan sinisten eta gure diferentziak irakurtzen
begirada feminista batetik. Baizik askoz gehiago kompetentziatik, meritokraziatik eta pentsamentu lehiakor eta liberal batetik, ez? Badakoa dalako bizi geran sistema eta bertsolaritza ez da libratzen. Orduan artikulazio horretan nik sentitzen dut sekulako indarra, orain dela 10 urte etzegoen indar bat, adibidez liburu hau elitzateke posible izango aurretik artikulazio hori gabe, eskatzen zulako aurrez konfiantza bat landu izana eta hizkuntza kodigo bat manejatzea ere, ze adibidez badakit Eneritz Artetxe ari dela emakumezko aktoreak elkarrezketatzen eta bexka batez emakumezko aktoreen egoerari buruz pentsatzen eta esaten zidan oso zaila egiten zitzaiola, bakoitzak feminismoa bere erara ulertzen zulako, batek feminista esaten zuen lekuan, beste batek esaten zuen femenino, eta beste batek esaten zuen emakume, eta orduan batzuen, etzekin nola uztartu diskurtsoak, diskurso esentzialistak, orduan nola iritsi aspaldi Estitxo Izagirrek berak deitu zion emakumera batua izeneko zerbait horretara. Elkar ulertzeko desadostasunekin jakinaz eztabaidatu egin behar dugu eta gatazkak eduki behar ditugu, baina ulertzeko zertaz ari geran, ez? Bestela bat ari da emakume izatearen grazia divinoaz eta bestea ari da momentu baten, gizarte batean jasaten dugun zapalkuntzaz, horren historiaz, estrategia desberdinak egon daitezke, ez? Orduan ikuste iritsi gerala, zero puntu horretara edo, ez? Nolabait abiatu alizateko eta hori izaten ari da haundia. Eta literatur munduan ere esango nuke, hori ez, balen esan dut, ni hasi nintzanean, 2007an publikatu nunik lehenengo aldiz, garai hartan editore guztiak gizonezkoak ziran, oso emakumezko idazle feminista gutxi identifikatzen nitunik, publikoki feminista zirala esan zutenak, ambiguedade handia sentitzen nun horrekiko, ez, identifikatzen nun Arantxa Urreta Bizkaia bat, identifikatzen nun Amaia Lasa, getariarra da, baina ja ez du idazten, edo ja ez du publikatzen, eta orduan horre esaten nun, ez dakit oso ondokar, orain dela 50 urte berak zeuzkan teoriek balio didaten eretzat, edo elkarrekin lan egin dezakegu, idazleen kasuan oso gutxi gurutzatzen gara elkarrekin. Bertsolariak askoz ere gehiago gure jardunagatik, eta orduan askoz gehiago hitz egin du modu informalean ere, eta ezagutu ditugu, ez pertsonalki gehiago ezagutzen dugu elkar, eta bar, nik esango nuke aurrera goazela, baina oraindik esan dut lehen baietz, baina ez garela iritsi 0 puntura. Eta etorriko naiz berriro Simón de Beauvoirrena egingo diogu gaurrela monumento bat, lehen esan dituzuen pare bat gauzari lotuta, ez batetik Birkitzuk esan dezu ez oso lanpetuta nengoen mutilak bezalakoa izan nahian, eta hori da behin eta berriz errepikatzen den testigantza bat, edo irutzen zait, hori ez, azkenea, ez dala Freudena, ez, inbidia diogula gizonezkoen zakilari, baizik gizonezkoen libertateari. Eta nahi ditugula gure eskura eduki posibilidade konkretuak. Eta ez hainbeste, feminitatearen mistika bat, ez diguna ezertarako balio espada landare izateko, ez? Eta ezuk esaten zenuna borde sartu beharra, eta ez, borde eta gogor sartu beharra klasera, esango nuke igual egiten degula, eta hori dela Eider Rodriguezek aztertu duna idazleen gorputzetan, hau da, plaza publikora irtetzerakoan, zer egiten dugu kontuan hartgaitzaten? Maskulinizatu, edo hori ez, gauza bera da, irriparre gutxiago egin, argazkietan serio agertzen saiatu, gure ahotsa grabetzen saiatu, ni irratian lanean aritu nintzanean konturatzen nintzen horrela hitz egiten nuela. Enula hola hitz egiten, ez? Osa, nire ahotsa irratian tono bat bajuagoa zan, eta da, azkenean zerrekin lotzen dugu autoridadea eta nola nahi dut entzun nazazuen, ez dut nahi entzun nazazuen emakume harin, txolin, azaleko bat bezala, baina hori da aurre iritzi bat emakumearekin lotzen duguna beste zer esan aurretik, ez? Eta Simón de Beauvoir dauka esaldi bat, eta azpimarratu detena beste askoren artean, eta esaten du, denbora eta indar asko galtzen du emakumeak desafioetan, amorru aldietan, indar handia xahutu behar du, negatiboki xahutu ere, kanpoko oztopoetatik libratzeko, eta ia arnasestuka iristen da gizonezko sortzaile handien ibilbidearen abia puntua izan oiden fasera. Orduan, lehen esan duguna guontaz hitz egiten, kezkatzen, idazten, azaltzen, terapia egiten ari geran bitartean, gizonak, orain dela 15 urte, gure adinarekin konparatuta, edo 20 urte, ja ari ziran sortzen,
hontaz guztiaz pentsatu beharrik izanik gabe, eta kontzentratuta beraien ibilbide profesional artistiko horretan, eta gintza horrek dauzkan berezko gatazketan, musikak dauzkan berezko korapiloetan, literaturak dauzkan berezko gakoetan, hori askatu nahian, eta ez hainbeste gizarteak lotu gaitun, eta lotzen gaitun, eta desberdinkeriak lotzen gaitun soka horietatik askatu nahian, hasteko benetan egin nahi duzuna egiten. Nik ere mezu positiboa emango dut, nik uste dut baietz. Gauzeko bera egin dutela, arte munduan nik uste dut nabarmenki egin dutela obera gauzek, ze oso egoera txarrean zuden orain dela 20 urte, orain dela 10 urte ere, baina orain dela 20 urtekoa benetan terriblea da. Horren arira, adibide batzuk kontatzearren orain badira gure bikide ari direnak ikerketa egiten, berrikuspen feminista bat egiten ari dira euskal artearen historiaren gain. Bat egiten nahi da 1950 da. Horren artean egindako artelanen azterketa bat, baina baita ere historiografiaren azterketa bat, genero ikuspegi batetik, Anelekona da bere izena, eta berari da pixkat emakume artistak berreskuratzen, baina baita ere historia nola idatzi den ikusten eta berri ikusten, ez? Kideekin hitz egiten, beste arte historialari batzuekin, esaten nien, hau egingo dut esaten ziaten, ez dut tesia amaituko, ez dago emakume artistari daudela edo bost, ez dago gehiago. Badagoeneko daka 50 izenen zerrenda bat, ez duena denborarik izango bere bizitza osoan sakonean ikertzeko, eta hori da 20 urtean, eta berak egin du lan urte terdi, esan nahi dut, luzeago lan eginda, izen gehiago atako zituen. Oberena da, emakume horietako askok, irabazi zituztela sariak, urtetan margotu zutela, 20 urtez pasazituzten margotzen egin zituzten erakusketak, momentu batean utzi zuten, batzuk amatasunagatik, beste batzuk nazkatu zirelako, beste batzuk hiltzirelako, adibidez Mari Paz Jimenezen kasua, dela artista bat bere garaian izugarri zauna izan zen, eta 75ean hiltzen, eta orduz geroztik ez dut esango aztua izan dela, baina bai oso baztertuta, ez? Eta, desagertu dira. Inork ez du berari buruz hitz egin, baina ez da bakarrik desagertu direla publiko orokorrarentzako, desagertu dira guretzako. Ni arte historialaria naiz, ikuspegi feminista batetik ikertzen dut, eta zerrenda horietatik ezagutzen dituen 5 o 6 izen, beste guztiak ez dituen inoiz entzun. Orduan, nik pentsatzen nuen, nik ez baitut ezagutzen naizela pixkat honetan dabilena, zeinek ezagutzen ditu emakume hauek, eta zergatik ahaztu ditugu, ez? Orduan, artearen historiaren egoera hori izan, baina ez bakarrik 70 arte, ze beste lankide bat, garazian saida berdina egiten 80. hamarkadako emakumeekin, eta goera berdin-berdina da. Eta ari gara ere bai erakusketa bat prestatzen Santelmorako gonbiatzen zaituzet guztiak, irekiko dena urrengo azaroaren bukaeran, eta hango da irekita urrengo urtean. Eta hor, Gipuzkoako emakume artistak pixka berreskuratzen eta erakusten. Ni ari naiz 80ko emakume artistak bilatzen, eta 80ean lanean aritzen ziren emakumeak, ni hasi nintzen ikasten 2000 urtean, esan nahi dut dizela artistak ari zirenak gutxi gora bera aktiboki, edo ni ikasten hasi nintzenean, urte batzuk lehenago sariak eta irabazitakoak ez ditut ezagutzen. Orduan, egoera zentzu horretan oso latza izan da, eta oso latza da, eta ikerketa pila bat dago egiteko. Baina, alde ona da, eta hemen dator mezu positiboa, alde batetik. Uste dudala, aldatzen ari dela emakumeen urrengo belaunaldientzat, badirela emakume gazte nahikotxo gaur egun arte munduan sartu direnak eta ari direnak lan egiten gustora. Hor nire galdera izango litzateke, baina hori da galdera pixkat handia, zenbatenaino nahi dugun arte sistema hori bermatu, ikuspegi feminista batetik ere bai esaten dut, ea helburua izan behar duen sistema horretan sartzea edo sistema horri kritika eta alternatiba batzuk bilatzea, bertsolerismoan bilatuen bezala. Eta, baina egia da, aldutela artista izan, dela gauza bat, beste askok ezin izan dutena. Eta gero beste alde batetik ere ikerketa zabaltzen ari delako. Orain esan ditudan bi lankide hauek, beraien doktoretza tesia bukatzen ari dira, nik tesia egiten nuen bitartean, Maite Garbaiok bere tesia egin zuen, argitaratu zuen liburu bat oso ederra, ditzen dena Cuerpos que aparecen, gazteleraz dago, 70ko performance artisten inguruan. Ari dira ikerketa, esanet, mundu mailan existitzen ziren ikerketak, baina gero eta gehiago dira gai hauetan interesa daukatenak Euskal Herrian sakonki lantzen ari direnak eta aurrera pauso badago.
Hala ere, niri gauza batek bai ematen didala beldurra dela batzuetan badirudiala adibidez gure artea sariak azkeneko urteetan denak emakumezkoei eman zaie. Eta niri ondo iruditzen zait, asko pozten nau, eta artista osonak dira, eta zoragarri. Baino, badago nolabaiteko paritatearen iruzurra. Badirudi orain, azkeneko 5 urteetan emakumeek sariak lortu dituztelako, edo erakusketa potolo pare bat izan dituztelako, ez direla horren beste izan, zenbaketan begiratzen baldin baditugu, baina dena egina dagoela, ez? Eta horren adibide zehatz bat kontatuko dizuet, behin enkargatu ziaten, egiteko, Eusko Jaurlaritzak egin zituen galdeketa batzuk eta jaso zituen datu batzuk, emakumeen erakusketak, emakumeak museoetan zenbat erakusten zuten, bildumetan zenbat sartzen ziren, holako datuak bildu zituen eta pasa zizkian eta eskatu zian artikulu bat egiteko. Orduan, ikusi nuena datu horietan, zan, emakume arte derretako ikasleak, 60 eta 70% artean dira emakumeak. Eta hori ez da gaur egun. Arte derretako eskola sortu zenean, 70%an jada 70% emakumezkoak ziren. Eta 80ko hamarkadan 70% emakumezkoak ziren, ikasleak. Gero, iristen zara sariketetara, eta sariketetan aurkezten direnak, 40% emakumeak baldin badira, sortea dakagu. Orduan hor badago, ja, asteko emakumeak bukatze dutenian ikasten, erabakitzu dute ez direla artistak izango. Ze gertatu da, eta gizonek aldiz erabakitzu dute baietz. Hor, bada, hausnartzeko kontu bat, alde askotatik. Eta gero, aurkezten direnen artean, askoz gizon gehiagok jasotzen zuten saria emakumeek baino, lehenengo urteetan, gero hori aldatzen joan zen. Orduan nik esan nuena izan zen, argi dago, emakumezkoak baldin badira ikasleen 70%, eta gero baldin badira sariketetan eta sarituak 40%, naiz eta 40 hori paritate zenbakietan sartu, ze paritatea da 40-60, hor 130ko arrakala dago. Orduan, erdia bidetik geratu dira, hau ikertu beharra dago. Kultura sailburuak berdintasun teknikari esan zion, ondo zegoela hausnarketa, baina ez degula esageratu behar. Gure helburua paritatea dela. Orduan, paritateak badauzka bere arriskuak. Badauzka bere balioak, ze momentu batzuetan paritaterik gabe emakumeak ez ziren inon sartuko, orduan beharrezkoa da batzuetan esatea aizue. Sartu behar dituzu emakume batzuk, nahiz eta zuek nahi ez izan, baina bere arriskuak ere bai baditu. Orduan, nik uste hori ere bai badela, nahiz eta nire mezua bai den optimista orokorrean, uste dute bide honean garela, eta gainera gero eta kontzientzia feminista asko argiagoa dagoela, kulturaren munduan orokorrean, baina, ez degula pentsatu behar guztia egina dagoenik, ze ez dagoela, eta lan oso dago egiteko, eta nik uste artearen historian adibidez asko berreskuratu behar da. Ze emakume guzti horiek merezi dute, ez bakarri beraien izena, baizik eta beraien lana ondo ezagutzea. Orduan, badago oraindik lan izugarria egiteko. Baina, nik uste dut, hobera zela. Nik bai, zure harira jarraituko dut. Horren inguruan, musikan ere, gauzarik positiboena ikusten dudana momentu honetan da ereduak bihurtzen ari garela. Ereduak behar genituen, ez dugu inoiz izan musikan, izan ditugu, lehen esan dudan bezala, izan genituen abeslari eta sortzaile horiek emakumezkoak 80. hamarkadatik, esan bezala oso gutxi ziren, 5, 6, eta orain, sortzen haiekin batera, haiekin bat egin dugu besteok, eta bihurtzen ari gara eredu, norentzat eredu, neska gazteentzako eredu. Ez dago neska talderik, Euskal Herrian oso gutxi da oso. Neska talderik edo talde, orain misto gehiago dago, eta orain sortu dira neska talde berriak, baina orain arte ez dira egon. Eta atera dira azken 5 urtetan. Azken 5 urtetan atera dira neska talde horiek. Ez dago emakume teknikorik, musika, kontzertu batean, ez dago teknikorik. Ez dago, ez da ikusentzutezko munduan badago jende gehiago, emakume gehiago, lanean, zorionez, baina hala ere ez dira ikusten. Kontzertuetan ez ditugu ikusten. Ez dago musikan espezializatuta dagoen emakumerik. Hor ditugu, berrian ditugu 2, edo 3, edo 4, olakoa. Irratira jo dute askok,
zorionez, irratian baditugu, emakumeak musikaren inguruan hizketan, baina prentza idatzian ez dago apenas. Badokaktarian ditugu kolaboratzaileak, emakumezkoak, baina gutxi, oso gutxi. Ez dago amarik musikan, egon dira, bueno, nik hori esan bezala, ama izan nintzen, orain dela 9 urte, eta nik eneukan eredurik, nola egingo dut hau. Nik ez dut musika utzi nahi, baina utzi behar dut, ama izan nahi dut, bai? Eta nola egingo dut hau. Orduan nire eredua zan Zaloa, Urain, Kokeineko abeslaria, eta Mursego, Maite Mursego. Eneukan beste eredurik, nola egingo dut hau, bai? Orduan, ni pentsatzen dut, orain, azken hamarkada esan duzu, ni pentsatzen dut gehien bat izan dela 5, izan diela azken 5 urteak. Bapatean agertu garela hor, idazleak ere, eta bertsolariak, noski bertsolari neska gazte askoz gehiago dago orain, agertu garela hor, eta hor gaudela eredu, ez? Eta positiboena iruditzen zait momentu honetan. Sortzen ari garela urrengo belaunaldietarako eredu bat hor. Ondo gaizki ez dakit, baino behintzat zerbaiti eusteko euskarria, ez? Ze guk ez genituen ezan. Eta hori, azken 10 urteetan edo 20 urteetan ez ditugu izan. Eta bestetik zerbait, bueno, galdu egin naiz, nik ez dut apuntatu. Zerbait aipatu zur eta garraituen, baina bueno, gutxi gora bera hori da, ereduak behar ditugula eta eta azkenik hasi garela, eredu bihurtzen. Eta, bueno, bai, aipatu nuen, nahi nuen. Aurreko igandean, elkartu ginen Gernikan 100 musikari, emakume musikari, 56, baina etortzekoak ginen 100 da piku, azkenean ezin izan zuten batzuk. Eta gure sorpresako konturatu ginen 100 ginela, ez? Ezken eukan ideiarik ere, 100 emakume ari ginela, 100 edo gehiago, ari ginela musika egiten. Eta han entzun nuen gauza bat, hori, zuk esandakoaren ari da, musika eskola, kontserbatorioak, gehiengoak emakumeak dira ikasten dutenak. Txirula, bibolina, gitarra, pianoa, bai? Danean, bai, hori da. Baina gero, hori da, ez dute sortu talderik, ez dute bakarkako ibildireik, bueno, taldea ja ez dute sortu, are gutxiago bakarkako ibilbidea, ez dia usartu, ez? Beitu, 21 urte dauzkat, eta grabatuko du disko bat, eta teako naiz, ez? Eta orain, bai, orain ezagutu nituen Gernikan pare batzuk, pare bat, eta hori oso gaztetxua, eta neure hemen dago nire proposamena, eta hemen dago, ez? Edo punk taldeak, perlatak, maite bindu nintzen haiekin, punk taldeak, ez? Atea dia, horra, eta ez diatera nahi, hori da politena, ez diela atera, hemen gaude, eta neska talde bagara, ez. Hori, komentatu didate. Elkartu gara, zaletasunagatik. Bapatean konturatu ginen, kontzertu berdinetara joaten ginela, punka maite genuela, eta erabaki genuen, eta hola elkartzen ziren gizonak, ez? Elkartzen dira gizonak, ez? Ezagutzen dugu elkar eta elkartzen gara. Eta politena hori iruditu zait, ez dutela borontatez egin, venga, guazen neska talde bat egitera, hala. Ez, horrela sortu zela. Eta hori izan, ikasle gehienak, kulturan eta musikan eta emakumezkoak dira, baina gero, hor zerbait gertatu da, ez garela ausartu, eta berdin pizatzen dute teknikariei gertatuko zaila. Nik bat edo bi ezagutzen ditut, baina izu, eta diskoak ekoizteko. Ez dut bat ere ezagutzen, egongo da baten bat. Baina ez dut inoiz ikusi izen bat, disko bat ekoiztu duena emakumea, ez? Eta hoiek ikasleak, ziur nago, unibertsitatean badozela ikasleak, ikusintutezko ikasleak emakumezkoa direna, zergaitik ez dauz diskoetan. Alde batetik, agian ekimena, ekin diotelako horri, baina ez dute lortu bidean, ez dute lortu, zerbaitengatik ez dute lortu horre estudio batean egoten, bai? Hori, ereduak sortzen ari garela.
ereduak sortzeko edo beharrak eta bideak aipatu ditugu, baita helmuga eta muga batzuk ere bai, eta segidan beste gonbidatu bat ekarriko dugu Uinetatik eraikin, lakasona eraikin honetara, Lorea Agirre da bera, Jakin aldizkariko zuzendaria, eta berak galdera bikoitz bat luzatu nahi zizuen gaurko solasaldi honetan. Bueno, hauxe da zuentzako nire galdera. Sorkuntza, emakumea eta plaza, hiru zutabe horiek lotzea eta garatzea ez da lan erreza. Badakigu ze gogorra den. Emakumeak sortzeko tartea hartzea eta gainera sormena plazan jartzeak edo sortzen plazan jartzeak barne indar eta adore handia eskatzen du. Eremu arrotza eta ukatua izan zaiolako eta zaiolako oraindik ere. Lehenengo galdera, bikoitza da, eta hauxe da. Kontatu dezakezue pasarte edo adibideren baten bitartez, zeugoi gertatua edo plazan sortzen aritzeagatik jaso izan duzuen zigor edo desautorizazioren bat, eta kontrakoa. Horrek berak, sortzeak, plaza hartzeak, zeuen baitan eragin dizuen ahalduntzearen adibiderik emateko bai? Eta bigarren galdera. Ze garrantzi du ahalduntze bide hori, sortze bide hori, taldean eta kolektiboki egiteak? Mi esker. Hortze Lorea Agirreren ekarpena plaza publikoan emakume sortzaileek bizi duten zapalkuntza eta alduntze adibide bana batetik eta bestetik alduntze hori kolektiboki egiteak zelako garrantzia duen. Labur, porque bestelako. Eta gero. Orain berrian idatzi berri dut artikulu bat, emakume musikarien bazkariaren harira, eta entzun dituen batzuk, ez? Eta ia jaso dudan zigor edo desautorizazio bat inoiz, ez? Kontzertuetan edo bakarlari moduan ari naiz. Taldean jotzen nuenean ez nuen inoiz jasan. Inolako bazterketarik, inoiz ez, eta hori esan behar da. Alrebez, goripatzen zuten horregotearena eta emakume izateagatik. Eta gero bakarlari moduan ez dut zigorrik jaso, ez da ere, asko lagundu diate, bai prentsak, bai musikariek eta ingurukoek, eta desautorizaziorik ere ez dut pairatu, baino bai kostatzen zaidala asko, agertzen naizenean bakarrik, nire burua kostionatzen dudala, joaten naizenean horra, zergaitik pentsatu behar dut, jendea dagoela pentsatzen bakarrik noala, hasteko, denek aintzat hartzen dute gizon bakarlaria bakarrik doala nonbaitera, eta hor jotzen du, azten da, heltzen da, hitz egiten du, eskatzen du, eta zergatik neu, planteatu behar dio da neburu, nola eskatuko dut hau, ergela ez uritzeko, zerbait ez dut gustoko, bilatu behar dut modu bat, zerbait eskatzeko gaizki ez geratzeko, edo ez dakidala, teknikoki ez duala kontrolatzen adierazteko, ez adierazteko. Zergaitik nator bakarrik, askotan galdetu didate, nahi dudalako, kotxe hartu dut eta torri naiz bakarrik, eta kiston askatasuna ematen dit horre gainera, kiston terapia egiten dut bakarrik noanean, kontzertu bat ematera ordu eta pikuko bidaia egin behar dudanean. Eta gizon bati buruz ez dut uste planteatuko diotenik hori euren buruei, gizona heldu da bakarrik eta inok ez du galdetzen, edo ama naiz, bai, eta aurrak norekin utziko zituen, aitarekin, edo familiarekin, edo lagunarekin, edo guzti hori neure barruan dago, zerbaitengatik dago neure barruan, ez? Ez dut esaten jendeak epaitzen nahi nauenik, ez? Amatxarra zara, utzi dituzuako, edo alrebez, laudoriatu, ez? Haupa zu, ez? Hemen zaude, hausarta, eta ari zara, ez? Hemen gitarra elektrikoarekin ari zara, eta kontrolatzen duzu, eta
Baina desautorizazioetzen naiz nahi neu, batzutan, ez? Pentsatzen dute, zergaitik, ez? Zaketu lertu den, ez? Neure buruari galdetzen diot, askotan, hori. Eta bestetik, ahalduntze mailan, erabat ahaldutzen hau egiteak. Eta oso zoriontsua naiz horrekin. Osea, betetzen hauen gauza bada, emakume bezala sortzeak ahalduntzen hau. Ez dakit nola azaldu, baino horrela da. Arro sentiarazten hau. Eta ditu, eta 20 urte da matzat, eta lehenengo 15ean, 15 urte horietan, ez zegoen beste emakume gitar jolerik nire inguruan. Baten bat zegoen hortik, baino ez nire inguruan. Orduan horrek, emakume izateak ahaldu egin nau pertsona bezala, nire izakera aldatu du ere, oso lotxatia nintzen, oso. Eta gaur egun ere, bakarlari moduan aitzeak ahaldundu egin nau. Amatasunak ahaldundu nauen bezala, edo irakasle izateak ahaldundu nauen bezala, azken finean, ez? Da, publikoarekin edo aurrean duzunarekin eta elkar harremate bat, ez? Edo hartu eman bat. Eta bestetik kolektiboki egiteak nipizatzen dudala oraintxe betan esan duena ereduak sortzen ari garela. Kolektiboki egin dezakegun onena, ahalduntze hori da zabaltzea eta ereduak sortu, besteentzat. Bueno, nire kasuan plazaren galdera pixkat kakotxen artean kokatzen dut ze esan bezala nire plazari koikoena da irakasle moduan. Benetan nire gorputza beste batzuen aurrean aurkezten denean, ez? Bestela nire plazaratzeko modua beti da distantzia batetik. Gehiago hurbiltzen da idazlearen esperientziara, baina gainera guk ez dugu egilearen gorpuzte hori egin behar. Gu ez gaituzte elkarrizketatzen berrian idazten dut, baina ez naute inoiz elkarrizketatu galdetzen ea zergatik idazten duan berrian, edo nire kritikari lana nola egiten dudan. Orduan, hor beti distantzia oso handia dago, eta gero nirratian ibiltzen naiz ere Amarauna saioan, eta horre distantzia dago, zukitzi egiten dezut ez dakizun horken zuten zaituen. Orduan, kostatzen zait pixkat plazarena, ez baldin bada irakasle ikuspegitik eta hori jalen aipatu dut. Bai esango dut, orduan, hor ez dut inoiz sentitu autoritateak kendu didatenik, ez nagoelako presente hori egiten baldin badute, esan nire gauzak irakurtzekerakoan, eta ez du inork inoiz ezer publikatu esan ez, zelako txorakeriak esaten ditudan, edo, bueno, ez dut alako esperientziarik izan, ez? Aldiz, alduntzearena, edo behintzat postasunarena, bai izan ditut, noizean behin aurkitu dudalako jendea esan didan, bai zure kritikak irakurtze ditut eta asko gustatzen zaizkit. Gogoan dut, liburu, gero uste zuzketatuko dela, orduan esango dut, proiektu hori egin nuenean, Arkaitzkan hori idatzi nion, eta hau geratuko da berriz ere gizon batek zorientzen zaituela eta posten zaituela eta baina niretzako izan zen, lehenengo aldia gertatu zitzaidana, hau izan zen, Arkaitzkan hori idatzi nion, ea nahi zuen proiektu honetan parte hartu, nik bere liburuak irakurriak nituen. Baina ez duen ezagutzen. Eta orduan idatzi nion proiektua daukat, gustatzen zaizu, gustatuko litzaizuke parte hartzea. Ez nauzu ezagutuko, baina proiektua egiten egin ez da santzidan. Nola tzaitut, ezagutuko, zenbat ikasi dudanik zure kritikekin. Izan zen lehenengo pertsona esan zidan nire guraso ez aparte, orduan. Izan zen alako momentu bat, kristo ilusia egitzean, ez? Baina gero hori gertatu izan zait, basko baloratzen dudan jendearekin ez den Arkaitzkan, esan nire herriko jendearekin, fakultatean lan egiten duen idazkariarekin, ezagutzen ez nuen jendearekin, eta, izugarrizko alduntzea eta konfidantza emate dizu zuregan. Eta nik uste dut oso importantea dela sentimendu hori, ziurtasuna emate dizu nik uste dut emakume izateak, berriz ere ez biologikoki baizik eta sozialki, egite dizuna da zure buru askoz gehiago jartzen duzuela zalantzan. Nik nire inguruan ditudan gizonak batzutan aluzinatzen dut zela eragitasunarekin esatituzte inolak, barbaridade batzuk, eta esatezu ni hori esan da, egongo nintzak etxean burua jaten 5 egun pentsatzen zer esan dut, gaizki hartu du, eta bai ekain lasai, ez? Eta uste dut horretarako besteen errekonozimendu izateak asko laguntzen duela eta nik behintzat asko eskertu dut. Baina bai aipatu nahi dudala zerbait taldean lan egitearen inguruan niretzako izan da oso importantea. Zen nire lana normalean oso lan bakartia izan da. Ikerlariaren lana orokorrean tesi bat egiten, horbaitek hemen tesi bat egin baldin badu, da bizitzan egin dezakezun gauzarik deprimenteena. Behintzat hasieran ez, baina gero bai, zu bakar egiten dezu lan oso gogorra da, nahiko bakartia den lana da. Eta
kritika idazte ere bainaiko lan bakartia da. Bueno, nire lan guztiak orain arte oso modu bakartean planteatu dira eta oso modu bakartean egin ditut. Batzuk asko apreziatze ditut, gustatzen zait bakarrik lan egitea hainbat gauzetan. Baina egia da, azkeneko urteetan, aukera izan dudala, bai lankideten lan aipatua izan den Andererekin, adibidez, proiektu berrietan sartzeko, gero Iratxe Retolaza, Maia Serranorekin proiektu polit pare bat egiten ari gara, hainbat ikastaro antolatzen, eta Garazian sarekin ari naiz azkeneko erakusketak egiten. Nire lehenengo erakusketak izan ziren beti bakarkakoak, eta orain azkeneko guztiak Garazirekin batera egiten ari naiz. Eta biok sentitzen dugu izugarrizko laguntza dela beste norbaitekin lan egitea. Eta ez modu praktikoan, ze modu praktikoan ere bada, ez? Momentu batean zuk ezin dezula, jakitea beste norbaitek egin dezakela. Baina da gehiago, iritziak kontrastatu alizatea, ideiak aldatzea, zenbat ikasten duzun, ez? Eta zenbat gauza jartzea dituzun zalantzan, zenbat galdera egiten dizkiozuten elkar eta zenbat erantzun topatzen dituzuen batzutan eztabaidak, baina eztabaida zein aberasgarriak, ez? Eta uste dut, momentu honetan mugimendu feministak bultzatutako gauza oso importantea dela, behintzat nire arloan dela gero eta gehiago jotzen dugula elkarrekin lan egiteari. Eta, bueno, niretzako izugarri aldaketa, erabateko aldaketa izan da, bakarrik lan egitetik, aukera izatera beste batzuekin partekatzera. Iruditzen zait askoz ere aberasgarriagoa dela, maila guztietan. Eta horretan, inkluso esango nuke, ikusten dudala, nire lankide gizonezkoek jarraitze dutela oso era bakartian lan egiten eta uste dut aukera oso nagaltzen ari direla. Ze lankidetza niretzako azkeneko 5 urtetan izan da benetan bizitza aldaketa bat. Eta asko indartzen nau eta asko aberasten nau. Kotxean ona bidean etorri naiz Irene Arraratxek feministaldian emantzun hitzaldi bat entzuten. YouTubeen dago eta gomendatzen dizuet danoi. Ta hitzaldia amaitzen da esaldi honekin. Pazientzia basa batek ekarri gaitu honaino. Eta esango nuke holako zerbait dela, ez? Zuk Birkita aipatu duzu autoepaiketa edo askotan ez zalantzan jartzeana eta ni konbentzituta nago hori ez dela existitzen. Hau da, induzitua dela. Epaitzen degula gure burua, edo autogorrotoa daukaguna, euskaldun bezala, edo beltzek sentitu dezaketen autogorrotoa, edo emakume bezala sentitu ditzakegun zalantza, edo desautorizazioak egiten dizkieguna gure buruari, ez da egia. Inguruak erakutsi digu hori egiten etengabe desautorizatzen gaituzte, modu oso sutilean. Nei itezait bastante gogorra eta horregatik eskertzen die eta hainbeste ausardia 15 testigantza emaile hoiei ze oso gogorra da hitz egitea jasan dezun violentziaz. Eta da behin eta berriro. Eta askotan aipatzen danean adibidez bortxaketetan, ez? Bat ukitzen badute denok ukitzen gaituzte. Gelditu daiteke oso polita, baina eske emakume guztiok izan gera erasotuak. Danok. Ez danok modu berean, baina nik uste dut irakurtzen dituzunean besteen testigantzak oihartzun egiten dizutela, ze, ez dakit, nik lehen aipatu dut, garai hartan nire editore guztiak edo kazetariak, gizonezkoak ziala, bertso eskoletako irakasle asko izan dira gizonak, gizon horiek zeukaten autoritatea, gizon horiek kontrolatzen zituzten adibidez bertso plazak, eta beraien eskutik joan behar zinan, gonbidatzen zituzten, etorri nerekin eskola ontara, edo guazen saio batera ez dakin nora, berak ematen zizkizun plazak. Ordan ondo konpondu behar zenun. Neri behin baino gehiagotan pasazitzaidan, gaztetxotan, autoridade dun gizon horrek, nik nahita edo nik nahi gabe, sexu joko bat nastea hor, ez? Izan ziteken nik ametituta edo nik nahi ez eta jazarpen bat bizi izan dut baita ere, ez? Nahi izandako kasuan ere nik etetea erabaki nunean segertatu zen zigorra ondoren. Orain eta rollitoa daukagun bitartean emango dizut, baina sexurik ez badago ez dizut emango. Eta ahaleginduko naiz zu isilarazten eta zu estaltzen. Ez naiz bakarra, gertatu zaiona. Gertatzen da, jende askori gertatzen ari zaio orain, momentu hontan. Agertzen dira gizonezko entrenatzaileak, gizonezko aitatxoak, ez, erakusten dizutenak nolakoa dan mundua, eta beraien hizkuntzan jardun behar dezunak. Gizonezko gehienekin ez zaigu horrelakori gertatzen, ez gehienekin lagunak dira eta bar. Baina aurrekoan eskaindala gutxi nire bikotekidearekin hitz egin esaten nion eske kontua da horrela jokatzen duen gizonezko bat normal ibili daitekela munduan.
Ez da ezer gertatzen, ez da ikusten. Jokabide horiek, autoritatezko jokabide horiek, normalak dira, ez dira ikusten sarritan, ez? Orduan ez dakit, apuntatu ditut bizi izandako batzuk, adibidez, amatasunarekin lotuta, akordatzen naiz, oso autoridade handiko bertsolari oso ezagun batek, ez, nola esaten zidan publiko osoaren aurrean bertso afari batean, ni nengonean 2 urte pasan ditu nia lorik egin gabe, eta nik ez nion utzi bertxotan egiteari, osea, ez dakit nola egin nun, gaur egun ez dakit nola egin nun, erabakia izan zen jarraitu egingo dut. Eta aldun bezala, izugarrizko begizuloekin eta gaixotzera iritsi arte jarraitu. Eta esaten ziola publiko guztiare, bueno, ume bat eukitzearen gauza izailena, galtzerdiak jaztea da. Eta zu bitartean ez, bizirauten hor, edo esaten dizute, orain da momenturik onena txapelketarako, porque gaizki irteratzen bazaizu, hor daukazu umea. Olako komentarioak egunero, nun utzi dituzu umeak zeinekin daude egunero, nire bikotekidea musikaria da, ez diote inoiz galdetu. Berdin, nire bikotekidea musikaria da eta gau ez lan egiten du. Jode, ez aliatuko horrekin? Kamerinora etorri zaizu, gizonezkoei ez, zenbat aldiz, aukera euki eta emakumezkoekin sexurik ez eukitzea, gizonezko musikari bat zera, arrakasta daukazu, tontua zera, ez badezu egiten. Guri, ez digute, inork ez zaitu hortara bultzatzen, zuri gizarteak esaten dizuna da, segi askarretxera, euskazu senarra eta bi ume zai, favorez, segi korrika eta atera titia eskaileretan, ez? Zai dagongo da, negarrez, ez? Umea. Aurten gertatu zaidana, esan batzuk ematen du diala lehengo mendekoa, baina, aurten. Deitu diate, nire herriko Elgoibarko egiten da baserritarren egun bat, bertsosaio bat, eta bertsosaio hortan, tradizionalki azken 40 urtetan kantatu dute beti mainukortak, ziardak eta meabek. Mainukorta desente ibili izan da, ezagutu duzue, ziarda, ere meabe da Elgoibarko bertsolari bat urtean 2 saio egiten dituna. Nik daramatzat 13 urte modu profesionalean kantatzen, sekula ez zidaten deitu, bertsosaio horretan kantatzeko. Horten, meabek deitu zidan, eta esan zidan, usue, aurten jai batzordetik planteatu dute 300 bat emakumea izango dela, eta etorriko zinake emakume modura? Eta nik esan nion, bai jakina, bazan ordua, baina ni, markatu, igual bordea da zuri esatea, baina zu zer zoaz, bertsolari modura eta ni emakume modura. Hau da, gizonek sekula, gizonek sekula ez dute pentsatzen, inun daudenik gizonak direlako. Izugarrizko zailtasunak dauzkate, sentitzeko genero bat daukatela, beraiek dira normalak. Orduan guk beti galdetzen diogu, gure buruari, zer dituko zidaten saio hontatik? Ona naizelako edo neska naizelako? Zenbat gizon ezagutze dituzu hori galdetzen dutenik? Gizona izan beharra dago Euskal Herriko bertsosaio askotan, entrevista askotan, unibertsitateko gela askotan egoteko gizona izan beharra dago, rekisito bat da. Baina ez dute sentitzen. Parrandan goizeko 7:00 onaino espitez eta kristonak iten egoteko gizona izan beharra dago. Hartzeko, bakarrikuteko ez dakizelekutara kuestionatu gabe gizona izan beharra dago. Orduan, zergatik ez daude ikasle horiek danak plazan, zergatik desagertzen gera? Violentoa dalako plaza publikoa. Dagolako sistema oso bat diseinatuta, gorputz jakin batzuk ez diranak gizontasun hegemoniko zuri Europar horretan sartzen egozteko zuzenean plazatik, eta daude mekanismoak hori horrela gertatu dadin. Bakarrikan ematen dula superbordea hau hola esateak, baina eske da sistema oso bat diseinatua egon behar duna egon dadin erdigunean, eta behin da berriz gertatzen dana, ze bertso munduan hau esaten hasi ginen aspaldi, eta goaz feminismoarekin matraka ematen ez dakizen badenbora, baina horkila ez da aldatzen. Artikulatuta gaude, emakume berriak badatoz, baina orain dela 20 urteko kopuru berberetan ari gera plazan. 120, ez da aldatu, egiten dugu elkar ordezkatu. Orduan, esate dute, bai, oso interesantea. Ja, baina eskin inor ez da mugitzen, ez? Piskat borde. Eta, aldundu. Ez que martxoaren 8 hurbiltzen da, estresatzen gena, eta ja. Baina, aldundu, etengabe. Etengabe nere buruari baimena ematen diodan bakoitzean, hori ez, gustatzen zaidana egiteko nik sentitzen dut zugarrizko alduntzea dela. Nik ere idazten detenean nago nere munduan, eta horrez da inor sartzen. Inorrez, ni bakarrik da nere momentua. Edo bertxotara noanean, ni beti esan dut, niretzako bertxotan egitea da arnaz hartzeko modu bat. Kantariari naiz, edo zer gauza esaten
ere esatezu kantari, eta hori da, la hostia. Osea, ez, arnasa behar dezu, proiektatu behar dezu ahotsa, nere buruari baimena ematea, gero eta registro gehiago, ez, makarra izateko, bordea izateko, umorea egiteko, friboloa izateko, ez, pentsatu gabe, pentsamentua egiteko, ez, orain dela 10 urtenik nere buruari nion sekula baimenik emango pentsamentua idazteko, esango nun nahikoa utzi dizuteia kantatzen dezula, ez, osea, gauza, bertsolari gehienek esaten dizute privilegiatua naiz hemen egoteagatik, sentitzen dugu ez dagokigun terrenoan gaudela, orduan gainera hasiko gara punta ateratzen gauzari, ez? Eta niretzako adibidez alduntzarik eta bat izan da Xabier Ramurizak esatea inpresioak diala eta ez dula politikotik ezer liburuak eta esatea ez dago ados. Eta behitu ze ondo. Hau da, gaur da eguna sentitzen naizena nor eztabaidatzeko Xabier Ramurizarekin. Eta hori nik nire buruari ez nion sekula baimen. Osea, nintzen inoiz hor sentitu, Xabier Ramuriza izan da, eta da nik miresten deten pertsona bat, bertsolari bat, eta bere esan eta idatzi asko gustatzen zaizkit, baina teoria feministan patinatu egiten dula iruditzen zait, nire impresioa da, ez? Adibidez. Eta ez dakit beste galdera zein zan, baina, bueno, Bueno, presioak eta impresioak hortze utzita, beste gai batzuk aterako ditugu orain argitara, beste kolaborazio baten bidez, oraingoan iparraldetik Itxaro Bordaren mezu bat daukagu, gure artera eta pizkatxo bat heziketa eta kulturaren ereduez egingo du bere ekarpena. Arrastiri hona murrio, ona ene galdera, Virginia Woolfek eraiten zuen emakume idazle batek bere gela eta diru apur bat askizuela sortzen tematzeko. Batzuetan, esperientziatik, iduritzen zait arrazoi zuela gure maisu ingelesak, baina besteetan aldiz uste dut balizko sortzaile horren soziokultural giroak ere baduela bere garrantzia. Zer diozue zuek neskei ematen zaien heziketaz eta orokorki emakumei eskaintzen zaizkigun kultur ereduez? Hortze harria, nahi duna entzako ditza. Galdera potoloa da Itxarok botatzen duena, baina nik uste dut funtsezkoa dela, ez? Lehen aipatu dut adibidez puntu hori arte ederretako ikasle emakumezkoak bukatzen dutenak ikasten eta zerbaitengatik erabakitzen dutenak artista ez direla izango, ez? Ez direla saiatuko ere. Edo lehenengo saiakera bat egite dute eta lehenengo sakeiakera eta gero uzten dute. Hor dauden elementuak dira erabat ikasiak. Erabat ados nago lehen usuek esaten zuenarekin gure burua zalantzan jartzearena, ez dugu gure burua zalantzan jartzen, besteok jartzen gaituzte zalantzan, eta azkenean bukatzen dugu guk erreproduzitzen kanpotikan jasotzen dugun eredu hori. Eta lehen nik esaten nuenean emakumea garela zalantzatiago, ez gara zalantzatiago emakumea garelako, ezek eta txikitatik beti zalantzan jarri dutelako egiten dugun guztia, ez? Beti izan ezu norbait zu kontrolatzen edo esaten ez igo horrea, kontu zibili, horrek azkenean ematen dizu izugarrizko seguritate falta zure buruarekiko, ez? Hori hezkuntza orokorrean. Baina kulturarekin ere bai, aprobetxatuko eta igual pixkat baduan kontu bat, baina nik uste dudana izugarri garrantzitsua dena. Azken boladan asko hitz egiten ari da intersekzionalitateaz eta emakume garela, baina ez gara bakarrik emakume. Bagara euskaldun, bagara zuri, bagara europear, bagara hainbat gauza, ez? Eta nik uste dut oso gutxi hitz egiten nahi dela gauza bat eta ez dela bagarela klase ertaineko gehienak. Hemen gaudenak nik esango nuke, ziurrenik klase ertainekoa garela. Eta kulturan dabilen jende gehienak klase ertainekoa da edo goi mailako klasekoa da. Eta Itxarok nik uste galdera hori egiten duela, pentsatuta beste eremu batetatik ere oso importantea dela, zein desberdintasun dago iparraldekoa edo hegoaldeko izatea, zein desberdintasun dago batez ere landa eremukoa edo hiri batekoa izateka. Ez? Ze aukera dauzkazu kultura ikasteko eta kulturara dedikatzeko.
eta zein eredu dauzkazu ere bai, eta hori ja ez da bakarrik landaremoaren kontuarekin. Beste anekdota bat, ni asko markatu ninduen azan behin Parisen nengoela, egun batzuk pasatzen, ibiltzen ginela kaletikan, ikusi nuen, pasaginan, arte aplikatuen eskola gorena, dozak nola ditzen den, goi mailako arte eskolatik, zezkaten eskaparate batzuk ikasleek egindako lanekin, eta zegoen bat zela lumarien espezializazioa. Hau da, lumaz egindako atretzoak egiten dituzten espezialistak. Nik hori ikusi nuen eta pentsatu nuen, hau existitzen da. Karo, zu Parisen bizi baldin bazara eta pasatzen baldin bazara horren aurretikan edo bazoaz operara eta ikusten dezu jendea lumaz egindako atertzoekin igual burutikan pasako zaizu, zu ere izan zaitezkela hori. Baina zu lezon jaio baldin bazara, esaten dut zurik ez dagoela lumari askorik, ez? Ez baldin badaolako flikiren bat kasualitate zure herrian, ez? Lumari, oso, nik enduen inoiz entzun. Eta, iruditu zitzaidan oso eredu ona, nola, azkenean kultur eredu batzuetatik hurbil egoteak aukera ematen dizun zure burua hortan ikusteko, ez? Eta hortan funtsezkoa da Birgitek esaten zuena. Emakumezko ereduak ez baldin badauzkazu, oso zaila egiten zaizu zure burua lan horietan ikustea. Gogoan dut, Katixagirreri entzundako anekdota bat galdetu zioten Amaia Lapitzi buruz. Eta galdetu zioten Amaia Lapitz erabaki zuen emakumea izatea, ea erabaki, pixkat izan zen, ea bea emakumea zalako edo beste zerbait lortu nahi zulako, ez? Ea erabaki politiko bat izan zen. Eta Katixak esan zuen baietz. Eta esan zuen, naiz eta badakidan liburu gutxiago salduko ditudala. Eta esan zion elkarrizkatatzaileak eta hori zergatik, eta esan zion, ze zientifikoki probatua dago, emakumeok ez daukagunez eredurik, ohituak gaudela gizonezko rol ereduekin identifikatzeko hein batean. Adibidez, zuk irakurtzen duzu Harry Potter, emakumea zara, eta Harry Potterrekin igual ez zara erabat identifikatzen, baina kapataza zara empatizatzeko behintzat. Gertatu zitzaiona. Harry Potterren idazleari, Harry Potterren idazleari editorek gomendatu zioten etzezala bere izenez sinatu, baizik bere inizialez, etzezaten igerri emakumea zala bestela etzelako salduko. Pentsatuko zutelako neskentzako zerbait zala, eta ordutik firmatu ditu J.K. Rowling. Ez igertzeko, oraindik ere ez, ematen du aspaldiko gauza bat dela, emakumeek idazten dutena emakumeentzat izan den dela eta gizonena unibertsala, baina oraindik funtzionatzen du. Eta, karo, Katixak esaten zuena zen, protagonistekin ala dela jakite, bazekiela emakume protagonista bat jarrita, mutiko gehienak etziela identifikatu eta ez zutela erosiko. Ze gizonek badauzkatenez hainbat eredu hartzeko eta eredu horietan aukera pila bat beraien burua ikusteko, ez dute inoiz emakumezko eredu bat hartzen, gutxiago daudelako eta oso feminizatuak ikusten dituztelako. Orduan, zein hezkuntza jasotzen dugun funtsezkoa da. Jakitea, ikustea zure inguruan sortzen duten emakumeak oso importantea da. Emakume oldunduak ikustea zure inguruan oso importantea da. Eta noski eragiten duela, nik uste dut baduela, eta lehen esaten zenuen hanzuk, eta askotan errepikatzen dena ez, oso kopitauak geunden gizonak izaten, edo gizonak bezalakoak izaten, ez da bakarrik gizonezko munduan egoten, baizik eta jarrera batzuk izaten, egiteko modu batzuk izaten. Eta nik bai uste dudala, artean, garaizeatz batzuetan oso argi ikusten da emakumeek desberdin egiten dutela, baina esandakoa, ez biologikoki umeak izan aldituztelako, baizik eta hezkuntza zehatz bat jaso dutelako. Eta adibide oso erresa da esatute, emakumeek 18. mendean pintatzen zituzten loreak bakarrik, gustatzen zitzaizkielako, ez. Pintzatzen zituzten loreak, gizonek akademian ikasten zutelako, espazio oso handiak zeuzkatelako pintatzeko, erosi altzituztelako kuadro handiak, modeloak erabili altzituztelako. Eta emakumeek non pintatzen zuten? Beraien etxeko salan, espazio oso txikian, kabaiete batean, eta zer pintatzen zuten? Etxan zeukatena. Orduan, pintatzen zituzten bodegoiak, loreak, umeak eta txakurrak. Hoi izan pintatzen zutena, baina ez gustatzen zitzaielako, baizik eta beste aukerarik ez zeukatelako. Eta orduan, emakume izateak bai eragiten zuen egiteko modu batean, baina ez beraiek gustatzen zitzaielako edo aukera zeukatelako, baizik eta ez zeukatelako beste aukerarik, ez? Orduan, gero eta aukera gehiago izan, gero eta modu desberdinak egiteko, emakume desberdinak, aukera desberdinak, emakume izatearena ere bai, ez? Ez beti feminitatearen irudu berdina, horrek erabat aldatzen du sorkuntza, eta aukera askoz gehiago irekitzen ditu, zalantzari gabe.
Nik neskei ematen zaien kulturreziketaz edo kerredu ez baino, esango nuke orokorra dela eskolan etzaiela sorkuntzarako prestatzen. Eta horri buruz egon ginen jardunaldietan digitalidadeak antolatu zuen azaroan, edo ez dakit izan zen, kulturaren transmisioa eskolan, kulturaren transmisioa eta sorkuntzaren transmisio hori jorratu da joan nintzen jardunaldietara, eta oso argi utzi zuten eskoletan, LH-en bai, sormena lantzen dana, baino DBH, bueno, sortzen da asko LH-en egia da, baino DBH-era helduta, eta ja, ez dizute esango ja batxillergoan ze sortzen den, ez da ze sortzen, baino DBH-en ez dugu sortzen. Ez dugu ikasleekin ez dugu zer lantzen, berez, musika arloan ikasten dugu musikari buruz, plastik arloan sortzen dute, hori bai, baino sorkuntza individuala da, bueno, talde sorkuntza da ere, baino asko individuala, antzerki oso gutxi egiten ditugu DBH-en. Janite digo, aldizkaririk lehen egiten genituen, txikia ginenean egiten genituen aldizkariak, joaten ginen irratira, ez? Zakit, sorkuntza lehenengo pertsonan bizi hoi genuen, eta oraingoan gaur egun ez, sistema horrela dagoelako eraikita, ez? Edukietan oinarritzen da eta ez sormenean. Eta horren arira musikariak ikastetxeetan programan sartutan hau ere, eta bertara apuntatzen ga musikariak Nafarroako ikastetxeetan haien aurrean azaltzeko zergaitik sortzen dugun euskaraz, zergaitik sortzen dugun hasteko, zergaitik euskaraz, euskararen euskal sorkuntzaren sustapena edo zabaltzea bermatzeko, ez? Zergaitik sortu, ze musika mota entzuten duzue, ze hizkuntzatan entzuten duzue musika, eta gehiengoak erdaraz edo ingeleraz entzuten du musika gaurko nerabeek. Hori niretzat, esperientzia hori izugarri ederra izaten ari da, eta pentsatzen dut ikastetxeetan egon beharko lukeela olako dinamika bat klaseetan. Orduan, berez, ikasleek edo neska gazteek edo mutil gazteek ez daukate sormenerako irakaskuntza hori, ez daukate, ez? Orduan, hortik gero aurrerago, bueno, esan bezala batxillergoan ez da ezer sortzen apenas, ikasten da. Eta gero, unibertsitate garaian proiektuak eta sortzen dira, eta hor lantzen hasten dira zerbait, baino txikitatik, niretzat ezabatu egin da, guk txikitan gogoratzen dudana, nire jakin hori, nire sorkuntzarako jakin hori gogoratzen dudana, edo bertsolaria, ez dakit nola, bueno, bertsolaritza badago eskola, ez? Badauze datuagoak, hori egia da, eta baina musikan adibidez, musika edo pasoaz eskolara, musika eskolara ikastea, eta bertan ikasten duzu instrumentu bat jotzen, baina nork irakasten dizu musika eskola horretan talde bat sortzen, ez? Edo zeure burua, zeure lana egitera bultzatzen, nork bultzatzen zaitu, ez dakit, nola esan, bai? Orduan hori, falta dela hezkuntza sisteman kultura sortzea irakasten digun baliabide bat edo zerbait. Ez dakit, nik uste zerbait gehiago gehitzearren edo pixkat esaten ari ginen guztiarekin lotuta, ez? Jakina behar ditugula gela bat norberarena eta independentzia ekonomikoa sortu alizateko eta emakume independenteak izan alizateko, baina gero dago inguratzen gaituen salda hori guztia kondizionatuko duena gure segurtasuna, gure kapasitatea, gure teknika, gure grina hobetzen jarraitzekoa, loturak egitekoa, ez? Eta iruditzen zait oso txikitatik eskolan bertan, baina ez eskolaren kulpaz berariaz baizik
inguru guztiak hala erakutsita ikasten dugula edo gizonezkoen begirada barneratzen dugula gauzak epaitzeko, gauzak begiratzeko eta horrek laguntzen digula deseraikitzen dugun arte gutxienez, ez? Eta hor asko gustatzen zaineri Alexandra Alexievich Nobel saridunak atera zuen liburu bat, ezakit ezagutzen duzuen, Gerrak ez du emakume aurpegirik, badago euskeraz. Eta horko hitz aurrean berak aipatzen ditu lau esaldi hauek, eta niri, zaizkit oso argigarriak esaten du, gizonen pertzepzio eta sentsazioen gatibu gara denok, gizonen hitzen gatibu. Emakumeen gerrak kolore, usai, argiztapen eta espazio propioak ditu, hitz propioak. Gizonek desgogara uzten diete emakumei beren munduan, beren territorioan sartzen. Gizonak beldur ziren emakumeek beste gerra bat, bestelako gerra bat kontatuko ote zuten. Berak elkarrizketatu zituen Bigarren Mundu Gerran frontean borrokan aritu ziren emakume errusiarrak 70 urte beranduago, ja zahartutakoan, eta nolako erresistentziak topatzen zituzten errelato nagusiaren partetik, beraiek gerra kontatzeko zeukaten moduak berak zalantzan jartzen zulako gizonezkoek kontatu zuten gerra. Hori da guri gertatzen zaiguna bertsolaritzarekin. Guk kontatzen dugun bertsolaritzak zalantzan jartzen du orain arteko bertsolaria. Eta bertsolaria izateko eta genioa, eta puntarik atera ezin zaion figura hori. Eta iruditzen zait gauza horiek pilo bat eragiten digutela. Hori eta lehen zuk aipatutakoa iraganari buruz ze irudi daukagun, esaten badigute behin eta berriz, lehengo emakumea txapela irabazten, lehengo emakumea txapela 2 aldiz irabazten, lehengo emakumea ez dakiz zer egiten, lehengo emakumea iruditzen zaizu zuari zarela zure belaunaldiari dela futbol partidua irikitzen, edo zure belaunaldia dela historia hasi duena, ez? Eta badakigu 1932 urtean Bizkaiko foruetan debekatu zitzaiela emakume improvisatzaileei kantatzea. Orduan, baziren, badakigu Lore Jokoetan, Aina de Abruak eta beste hainbatek irabazi egiten zietela gizonezkoei. Ez da bertso bakar bat ere gorde, beraien izena bakarrik iritsi zaizkigu. Orduan batetik arkeologia lan hori guztia. Esaten duguna, ez? Ostras, gu pentsatu dugu gurekin hasi dela bertsolaritza, ez? Eski isilarazi gaituzte belaunaldi. Daude artikuluak orain dela 150 urtekoak esaten dutenak. Ikusi da orain arte sexu ahula, ez dela holtzatan trebea aritu, baina azkenengo txapelketei begira garbi dago Laister gain hartuko diola sexu nagusiari. Orain dela 150 urte. Jarraitzen dugu leku berberean. Orduan, salda horrek eragin egiten du. Orduan badaude, nola baitzan, posibilidade konkretuak, lekuak, denborak, diruak ematen dizkizutenak, eta gero hain ukigarriak ez diran, salda abstraktu hori eragiten duna, ia horrek bezain beste, zure nahietan, zure desiretan, zure grinean, zure buruaren sinisteko daukasun kapazidadean, buru gogorkerian, edo ez, lehentasunetan, ez, Miren Amurizak esaten du liburuan iruditzen zait kristona, ez? Bertxotan sentitzen duen bakoitzean ez da bilela oso ondo, edo gauzak ez doazkiola oso ondo, beti burutik pasatzen zaizkiola 2 ideia, eta da bat, edo ama izatea, edo zinegotzi sartzea. Eta nik eske hori da, bere buruari ari zaio esaten intzazu fundamentuzko zerbait, ez? Emakume modura eta euskaldun zintzo modura, eta ez horre, dana. Hortze hainbat lekukotza, eta azkenengo txampan sartuko gara, luzerako mandezakelako solasaldiak, eta horretarako azkenengo parte hartzea izango dugu hotz bidez. Arantza Iturbe idazlea eta irrati esataria. Azken bi galderak izango dira. Vale. Orain gogoratu behar dut zein den ez dan lehenengoa, barkatu da. Garren egizuna eta jazta. Gizonok. 3 galdera bidali zituen Arantzak, baina batek hitz egiten du emakume izategatik bizi dugun egoerakuo eta pizkatzua parekidetasun aldetik, eta nola daguneko zertzela datzuke bota ditugu, beste bigaietan. Mapek ez dutela. Adibidez. Jarri. Bai, hori bat da. Nola esplikatu jabetu ez denari, mapek ez dutela errealitatea islatzen. Aspaldi konturatu ginela, mapari begira muga pasa eta bestaldeko lurraldeak ez duela hain kolorera.
nola esplikatu jabetu ez denari, mapek ez dutela errealitatea islatzen. Aspaldi konturatu ginela, mapari begira muga pasa eta bestaldeko lurraldeak ez duela hain kolore Erakargaririk, barkatu. Alegia, mapetatik aragore badirela bestelako errealitateak eta horren inguruko zuen gogoeta. Bueno, hoi artearen historiaren kontuan nik uste dut dela izugarrizko galdera. Badago testu bat oso interesgarria dela Griselda Pollock arte historialari feministarena, bideo gaur irabazi duela nazioarteko sari oso importante bat. Eta zoriontzen diote bentika. Eta testua deitzen da, puede la historia del arte, puede el canon sobrevivir a la historia del arte feminista. Eta esaten duena testu horrek da, azken finean artearen ideia bera eraikia dagoela termino patriarkaletan eta matxistetan. Artea bera da sistema bat hainbat pertsona kanpoan utzi dituena sistematikoki. Hoien artean emakumeak, baina baita ere mendebaldekoak ez ziren gizarte guztiak, erabakiz beraiek egiten zuten sorkuntza lana ez zala artea, baizik eta mendebaldekoak egiten genuen azala artea, bueno, mendebaldeko batzuk. Eta bestea zala edo artisautza, edo magia, edo, bueno, nahi dezuen moduan ritua, edo nahi dezuten modua deitu ez. Definitu egin dela zer den artea, balore, burges, txuri, mendebaldeko batzuen bitartez, eta artea hori da. Orduan, berak esaten zuena zan, feminismotik, zalantzan jartzen baldin badugu, mapa horretan, mapa bera hartzen baldin badugu, eta esaten dugu, bueno, guazen mapa honetan markatzea beste puntu batzuk. Mapa berak, kanpoan utziko gaitu berriz. Beti geratuko dira hiriburu batzuk, eta gu izango dira auzotxoak, desagertuko direnak, zuma, pixka taldentzen dugun bezain laster. Orduan, sistema bakarra da, mapa horiek deseraikitzea, beste mapa batzuk egitea, edo desmapizatzea, eta beste topografia sistema batzuk bilatzeak ez direnak mapak, ez? Eta artearen historian eta artearen sisteman ikuste dut eztabaida hor dagoela momentu honetan. Lankide askorekin izandako eztabaida bat, niri askotan gertatzen zait esaten diatela, ja, bueno, baina eske oialean egindako hori ez da artea. Bueno, zergatik ez da artea. 18. mendeko teolilari batek erabaki zuelako pintura, eskultura eta arkitektura zirela artea eta oialgintza ez, zeinek definitzen du zer den artea. Nik historialari moduan, edo egiten duen artistak esaten duenean, nik hau egin dut eta hau artea da. Zergatik Duchampi onartzen diogu komun bat hartzea eta esatea hau artea da, eta emakume bati ez diogu onartzen zeramika bat egitea eta esatea hau artea da. Hor, sistemak erabakitzen du hori ez dela artea, ez? Orduan, momentu honetan gauza bat gertatzen ari dena da artearen ideia bera kolokan jartzen ari dela. Kolokan baino gehiago kritikaren menpe jartzen ari dela, eta igual onartu behar degula ez dela gauza txarra esatea, artea da burgesa, da txuria, da mendebaldekoa, da klasista, dauzka ezaugarri guzti horiek, da boteretsuek erabili duten arma bat, artea definitzen dugun moduan, eta sistema horretatik kanpo gauza oso interesgarriak daude. Eta nik artea maitatzen jarraituko dut, eta egungo naiz meninak ikustera, eta da artela monarkiko, zentralista, baina lana gustatzen zait, beste ezaugarri batzuengatik, baina kapazta naiz kritikoa izateko lan horrek dauzkan hainbat ezaugarriekin, ez? Orduan, zergatik ez dugu garatzen kapazitate hori. Eta topografia sistema berriak eraikitzarena iruditzen zait nahitaezkoa, baina aldi berean izugarri zaila. Orduan, uste dut hori dela hurrengo urteetan izan marko egun erronketako bat. Saiatuko naiz, labur. Iruditzen zait, eske zailtasuna handi bat da, ez, topografia berriak eraikitzearena, topografia hoietan oso eroso bizi dela jende asko. Eta orduan izugarrizko tentsioa sortzen da, ez? Eta nola Simon de Beauvoirrekin hasi gara, bukatuko dugu berarekin, esaten bukatuko dut berarekin. Berak oso ondo azaltzen dulako, zein dan diferentzia genero gatazkaren eta beste gatazka batzuen artean, ez? Esaten du, beltzak errez identifikatzen du txuria, zapaltzaile bezala, edo proletarioak nagusia, edo. Baina kontua da, emakumeok gizonekin daukagun harremana askoz ere konplexuagoa dela. Hau da, sistema baten eta intersekzionalidadea eta hori guztia kontuan hartuta ez, baina
talde bezala eta talde sozial bezala bata gainean dago, beste azpian dago, mekanismo pila badaude hori horrela izan dadin, kristoren violentzia dago, baina aldi berean elkarrekin bizi gara eta elkarrekin eraikitzen ditugu gauzak, elkar maite dugu, lagunak gera, gizarte berberean bizi gera, ez gera bizi batzuk hemen eta besteakan, ez dugu gainera nahi ala izaterik. Orduan, nola iristen da hor negoziazio prozesuetara, ez guk? Kontrako estarretik egiterakoan, eta aurkezten ibili geranean, esaten gendun, liburu honen zailtasuna eta edertasuna da, kontatzen degula, zer gertatzen zaigun, maite ditugun gizonekin. Ze violentzia harreman dauden, eta nola sentitzen geran aspiratuak maite ditugun gizonekin, eta beraiekin batera plazer hartzen dugun gizonekin, eta beraiekin barre egiten dugun gizonekin. Osa ez da, esaten ari garela, daude gizon nazkagarri batzuk, mustro batzuk, ez dakit nun, eske jende hona da. Eta eske parra iten dut beraiekin, eske divertitu iten naiz, eske kotxean juten naiz beraiekin, eta etortzen naiz, eta ez naute jotzen, ez naute bortxatzen, ja, baina beraien topografian gabiltza, beraien bideetan, beraien velozidadean, beraiek definitzen dute zer dan literatura ona eta zer dan literatura txarra. Zer dan diario bat ez da literatura, baina gerrari buruzko novela bat da goi literatura, baina harremanei buruzko bat ez da bertxotan berdina, ez? Ze ariketa txapelketetan nola puntuatzen da, zer da bertsolari totala izatea, nongoa da bertsolari totala, arabar bertsolari bat izan daiteke bertsolari totala? Ba, ez. Gaur egun, ez. Gaur egungo mapetan, ez. Eta berdin, ez, baina Gipuzkoar pilo bat gaude oso eroso, zentzu hortan, zentzu linguistiko horretan, ez. Orduan da, esaten topografia berriak, baina, karo, edo planeta bat egiten dugu aparte, edo nola egiten dira, ez hori da zailtasuna, nola egin mapa berriak marrazteko elkarrekin, nik uste dela zailtasuna eta hori dela erronka, ez? Ni ados nago zurekin, izan ere, idatzi nuen azken artikuluan, berrian gizon bakarlariaren inguruko ideia bat, konparatutzeko, ez? Nire bakarlari bakardade horrekin, konparatu nuen gizon bakarlaria, eta estereotipo bat deskribatu nuen, ez? Eta gero pentsatu nuen, ostras, miresten ditudan lagunak, miresten ditudan musikariak ez dira horrelakoak, ez? Baina hala ere, deskribatu dudan bakarlari, gizonezko bakarlari hori, beti dakiena oso autokonfiantzan handia duena, beti heltzen dana lekura, hitz egiten du, norbait ezagutzen du, beti teknikaria ezagutzen du tabernako bat, edo berez, eta ez nuen ondo adirazi idatziz, baina berez sortu zaion genio aura hori gainean duela, autokonfiantza hori ematen dio aura horrek, ez? Genifikatu dutelako, nork genifikatu du gizonezkoek, genifikatzen dute normalean, inkluso anari bera genifikatu digute, anari, emakumentzako anari ez da gizone, bueno, izan daiteke, ez dut esaten ezetz, baina pensatzen dut anari, emakumeok anari beste modu baten intzuten, irakurtzen eta somatzen dugula, ez? Eta anari, eta anari bezala beste Ainara Legardon adibidez, ez? Kriston musikaria bikaina eta nola genifikatu duten, ez? Eta genifikatzeak ez da kaserikusirik talentuarekin, talentu bera somatzen dugu emakume batengan, eta sororitate hori landu dugunok, behintzat, inbiria sentitzeari utzi diogunok, behingoz, inbiria sentitzen irakatsi digute, beti, sororitate hori lortu dugunok, miresten dugu anari eta miresten dugu Ainara Legardon, baina ez dugu genifikatzen, ez? Ez dugu genifikatzen, miresten dugu eta kitxo, ez? Orduan, hori genifikazio hori deskribatu nuenean artikuluan kontuatu nintzen gero, ostras, eske miresten ditudan lagun hauek, agian gaizki sentitu dira hau irakurtzean, porque naiz aiei buruz aitzen orain ez, naiz estereotipo bati buruz edo gizonezko estereotipo bati buruz, ez? Eta horri lagundu nahi niola, ez? Eta bestetik, pentsatzen dut mapa, niretzat, ezagutzen ez nuen kartografia horretan, bakarlari izan baino lehen, heldu naizenean bertara eta ezagutu duanean barrutik, mapa hori, ez? Erabaki dudala, totem askorekin topatu dut nire burua, eta totem txat nituen artista asko bapatean ezagutu dut eta konturatu naz
ez direla, eta zoragarriak direla, eta ez direla totemak. Mapak gaizki idatzita daude, ez? Eta kanpotik ez da somatzen. Eta mapak norbaitek idatzi ditu eta ia da gizonezkoen estena batean edo plaza batean mugitzen garela. Eta badira leku batzuk plaza mapa horretan ja erabaki duana ez duela egon nahi, ez dut egon nahi hor. Eta ez dakite gizon askok agian ez diote bere buruari galdetu. Batzuk bai, jakin badakit gizon batzuk esan dutela nik ez dut horregon nahi. Baina beste asko eta gizon mutil gazteak, etortzen dianak, talde potenteak ez dakitar, horregon nahi dute. Ez? Berri txarraken lekuan egon nahi dute, edo Willis Drummond orain, ez? Edo, orduan, oso ondo dago alde batetik sustatzea euskal kultura hori, euskal talde horiek sustatzea erabat beharrezkoa iruditzen zait, ez? Baino kartografia edo mapa horretan topatu dudana eta ez bakarrik musikan, orain hori berrian kolaboratzen dudanetik ere, batean ikusi dut gai potoloa dela ere, ez? Prentsa idatzian dagoen totem genifikatze joera hau, ez? Eta bertan berdin, esan nuen, aparte naiz idazlea, berez ez naiz kazetaria, baino esan nuen, ostras, hemen hobe sartzea, ez? Zertarako sartu nahi dut nik hemen, ez? Hobe dugu bestelako mapa bat sortu, ez? Feministagoa, eta ez dakit nola esan, ez? Emakumeon arteko sare bat sortu, eta gero zabaldu, ez? Eta erakutsi, behitu mapa berri hau dago zuen eskura, eta anima zaitezte gizonak, ez? Parte hartzen, baina berezko mapa bat sortu, ez? Emakumeena ez, guztiona, baina emakumeen bitartez sorturikoa. Ba hori, mapak ez direla, galderan hori ulertu nuen, ez? Mapak erakargarriak suertatzen diela, baina behin ezagututa lurra, ez? Ukituta, batzuetan, leku batzuetan, eta kartografia batzuetan ez duzela egon nahi. Hori. Bueno, amaitu aurretik, eskerrak ematea gaurko hitzordu honetara hurbildu zareten lagun guztiei, nola ez, emakume sortzaile eta emakume sortzaileak besteok ikuspegi aldetik irakurtzeko eta ezagutarazteko lanean ari zareten ikerlari guztiei ere bai, eta gogoratzea Araba Euskaraz ikainaren 14an izanik ere, aurrerantzan ekitaldi gehiago egongo direla, eta beraz guzti horien berri bai webgunean eta sare sozialetan jasoko duzuela. Aldegin aurretik azkenengo gogoeta bat eskatuko dizuegu, aurrerantzan kartografia berriak sortzeko zein izan behar da iparrorratza? Iparrorratza netzat da hori, kupoak, behintzat hori, kartografia femenino bat sortu nahi badugu, onartu behar ditugula eskaintza horiek, kupo bat betetzeko deitzen dute, eta ez galdetu zeure buruari zergaitik deitu duten, ez? Ona zaren, ona zergaitik emakumea naitzelako deitu dute, ona naitzelako deitu dute, ez galdetu, aprobetxatu aukera. Netzate ezinbestekoa da, nahi badugu plazak emakumez bete, eta kartela eta jaialdiak eta musika estena emakumez bete, aztu behar dugu kontzeptu hori zergatik deitu dute. Ez deitu dute, eta listo, ez galdetu zeure buruari zergaitik, eta joan, eta aukera aprobetxatu, eta egin bidea, eta sartu hor. Hori da netzak iparrorratzik egokiena, emakumeon lana estenan zabaltzeko, edo kulturan zabaltzeko. Nik esango nuke artearen esparruan, eta historia idazteko orduan ez, asumitu behar degula ez dagoela ikuspegi bakarrik eta ez dagoela historia bakarrik. Historiak beti direla pluralak, eta ezin degula ordezkatu dakagun artearen historia beste arte historia batengatik. Historia beti dira pluralak eta beti dira partzialak, beti dira singularrak eta beti lotzen dira ikuspegi batekin eta talde soziokultural zehatz batekin.
Eta hori iruditzen zait oso importantea onartzea, hau da, ez dela orain gure egia beste egi dagoen egia gure egiarekin ordezkatzea, baizik eta egia bera zalantzan jartzea, ez? Eta egia zer den galdetzea. Eta iparo urratsa zentzu horretan hori egiak baztertzea, uste dut egia absolutuak ez direla existitzen, klasifikazioetan, historiak idazteko orduan eta elkarrekin egin beharreko lana dela. Nire ustez hori funtsezkoa da, taldean eta kontrastean eta denon artean egin beharreko lan bat, kolaborazioan. Ni hori esatera ninduan, baitare, elkarrekin egin beharrekoa dela, niretzako ipar orratza beti da plazerra eta dibertsioa, baina denona. Osea, sortzea leku bat, nun plazerretik eta dibertsiotik izan gaitezken sortzaileak. Eta hortarako, esan behar da egoskorra, borrokain behar da, eta laguntza eskatu behar da, eta laguntza eman behar da. Eta iruditzen zait, lan handia egin behar degula, sistema antolatuta dagoen moduan, ez dalako nahikoa, nire ustez, behin erabakitzea, nolabait, ez naiz lehiatuko emakumeekin. Edo ez naiz, sororitate hori egunero gogorarazi behar diogu gure buruari. Eta iruditzen zait, etengabe hasten gerala epaian jausten, ez? Eta pentsatzen, baina hau feminista da, edo ni nahi nuken moduko feminista da, edo ez da, edo baina honek ez, edo hau, osea, eskuzabalak izan elkarrekin. Osea, eta gero lortzen dugun kapitala konpartitu. Baitare, ez? Iruditzen zait ez daukagula kapital simboliko, sozial eta kultural berdina hasten geranean eta ibilbide bat egindakoan, ni oso konstiente naiz orain daukadala autoritate handiagoa 22 urte euskanean baino, jende gehiago ezagutzen dut, antolatzaileak ezagutzen ditut, editorialak ezagutzen ditut, konpartitu hori, ekideekin, sortu taldeak konpartitu eta haiengandik ikasi, esan ez, gazteek ere ezagutza dituzte beste estena batzuk, beste kontaktu batzu dauzkate, beste, eta orduan utzi elkarri sartzen, elkarren lekuetan, eman bidea, eta hori, elkarrekin egin. Bueno, mezuak eta gogo eta kortze utzita orain bai, eskerrik asko, txalo bero bat partaide guztiei.